Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 18 astelena bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Martxel Larrazarekin egongo gara hizketan. Martxelek Xerga izeneko gradu amaierako lana egin zuen eta lan honengatik Berria saria jaso zuen eta lanaren inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Omar eta Itxasorekin egongo gara hizketan, Pabilloi 6ko gazte konpainiako kideak direnak. Bihar egun zoragarriak izeneko obra egingo dute Gaiarre antzokian arratsaldeko 8etan eta honen inguruan hitz egitera datozte. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1920ean abortua despenalizatu zuten Sobietar Batasunean eta hori egin zuen munduko lehen herrialdea bilakatu zen. Urte batzuk geroago, 1922an, Agustin Gomez jaio zen Errenterian, Sobietar selekzioan jokatzera helduko zen futbolaria eta ekintzaile antifasista. Egun berean baina 1959an Nigerian 21 meatzari, grebalariri eta inguruan zeuden pertsonei tiro egin zieten Britaniar handiko gobernuaren jabetza eta Enugu ikatz meategian. Eta bukatzeko 1989an Inigo Egiluz kooperante bilbotarra hil zuten Kolonbiako paramilitarrek. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Jardunbide egokiak eta persona kalteberentzat egokitutako bide prestakuntza Nafarroko trafikoko lehen topaketa nazionalean. Nafarroko gobernuak 480.000 euro eskaini ditu basogintza sektorearen garapen teknologikorako laguntzetan. Belaunaldien arteko memoriaren papera aldarrikatu du Ana Ollo lehendakariordea fasismo berriei aurre egiteko. 10 herrialdetako 21 gaztek beren boluntariotza esperientziak partekatzen dituzte Nafarroan. Eraikin moldakorrak, plaza handi bat eta ingurunea oinezkoentzako bihurtzea, Euskal Pilotaren interpretazio zentrorako 5 proposamen finalisten ezaugarri komunak. Nafarroko lehen mailako aizkolari txapelketa 10. aldiz irabazi zuen azaroren 15an Donezteben Iker Bizentek. Ikus dezagun aste honetarako agenda. Astelenean alde batetik Iruñaldiaren baitan Frankenstein agurgarria liburuaren aurkezpena egingo da Elkar liburutegian arratsaldeko 7etan. Frankenstein agurgarria disko liburua ondu dute Ana Galarraga zientzia komunikatzaileak eta Juan Luis Michelena Petit musikariak. Elkarren eskutik lagin bat aurkeztuko dute Iruñaldian. Ordu beteko iraupena du emanaldiak. Elkar aretoan izango da doako sarrerarekin. Beste alde batetik Iruñaldia hasiera ekitaldia egingo dute Iruñeko Udalplazan. Duguna Iruñeko dantzariak taldea 75. urteurrena ospatzen ari da aurten. Horregatik Iruñaldiaren zabalera ekitaldiaz arduratuko dira musikan Brook Brothers Bass Band lagun eta hitzetan Sustrai Kolina eta Sarai Roblesen bertsoak. Arratsaldeko 8:00 Iruñeko Udalplazan. Asteartean, Iruñaldia ekimenaren baitan egun zoragarriak antzezlana egingo dute Gaiarre antzokian. Uda garaian nork bere paradisuak sortzen ditu eta ikasturtean zehar egin ezin dituen gauza guztiak egiten ditu. Zoriontsu hori bere egunerokora eramatea amestuz. Eszena laburren bidez, humorez, puzzle emozionalak osatu dituzte oholtzan. Alfredo Sanzol da zuzendaria eta
Antzezleak Bilboko Pabellon 6ko gazte konpainiakoak dira. Arratsaldeko 8etan Gaiarren, sarrerak 6 eurotik aurrera. Asteazkenean, batetik Itzulpena liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Iruñaldiaren baitan, Angel Errok Itzulpena liburua aurkeztuko du Peio Lizarraldek solasaldia gidatuta. Arratsaldeko 7etan Karrikirin izango da. Bestetik, faktura elektrikoak ulertzen izeneko hitzaldia egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Mugarik gabeko ingenieritzako kideek faktura elektrikoa ulertzen izeneko hitzaldia eskainiko dute Euskaldunon biltokin. Ekarri zure faktura eta ikasi aztertzen, arratsaldeko 7etan biltokin. Jarraian, Petxiren kontzertu akustikoa egongo da Karrikiri elkartean. Karrikirik Petxiren kontzertu akustikoa antolatu du, arratsaldeko 8 gutxietan Karrikirin. Ostegunean, alde batetik monstruen bila oheazpian aurkitutakoak izeneko hitzaldia egongo da Labagunean. Duela 12 urte ezagutu zuten elkar Maria Oses idazleak eta Idoia Asurmendi kantariak. Duela 12 urte hasi ziren ozta-ozta elkarrekin lanean. Oraingoan literatura eta musika uztartuko dituzte biek Iruñaldian, Labako oholtzan. Batek hitz bat bota, besteak melodia batekin erantzun, arratsaldeko 7etan Laban. Beste alde batetik, Iruñaldiaren baitan RR izeneko ikuskizuna egongo da Katakraken. Maialen Lujanbiok RR performantzea ekarriko du Katakrakeko oholtzara. Arratsaldeko 8:30, sarreran 5 euroan. Ostiralean, batetik Txantreako antzerki zikloaren baitan, Jaiaren Erregina izeneko antzerkia egongo da ikusgai Txantreako salestarretan. Txantreako Jai Batzordeak antolatutako antzerki zikloaren baitan Garazi San Martinek Jaiaren Erregina inpostora baten sindromea lana taularatuko du. Arratsaldeko 8etan salestarretan doan. Bestetik Iruñaldiaren baitan Bozak izeneko kontzertua egongo da Zibibox Kondestablen. Nerea Erbitik, Lide Hernandok eta Maialen Errotabeerek Bozak izenpean egingo dute musika emanaldia. Doakoa da eta Kondestablen arratsaldeko 8etan hasiko da. Jarraian, Uharteko udalak antolatuta Orbelaldia kultur zikloan bertso saioa egingo dute Ekine Zapiain, Eneko Lazkok eta Jon Maiak. Maialen Belarra izango da gai jartzaile. Arratsaldeko 8etan kulturretxean 6 euroren truke. Larunbatean, alde batetik Iruñaldia aroaren baitan Ardo Dastaketa eta Mikel Inunen musika egongo da Zaldiko Maldikon. Ardo Dastaketa musikatua antolatu dute Zaldiko Maldikon. Mikel Inun eta Sergio Mayoral arduratuko dira musikaz. Jarduera 12:30 hasiko da eta doakoa da. Beste alde batetik ostirala iritsi da, ikuskizuna ikusgai egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Gaur egun berezia da eskolan. Porrotx, Marimototx, Pupu, Lore eta bertaratutako lagunek txapas irakaslearekin batera bere azken laneguna igaroko dute. Elkarrekin ikasitakoa ospatuz. Basoa, jolasak, eskulanak, kantuak, irriak eta bihurrikeriak ez dira faltako. 4 eta 6:30 izango dira emanaldiak, Zizur Nagusiko pilautalekuan, sarrerak 8 euroan. Jarraian, Iruñaldiaren baitan, Gela Jauziak izeneko dantza saioa egongo da Udalplazan. Kukai dantza taldeak Gela Jauziak ikuskizuna egingo du doan Udalplazan, arratsaldeko 6etan. Ondoren, Iruñaldiaren barruan, Ai Gure Juaneteak aurrentzako zinea egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Patxo Telleriak, Adrian García de los Ojosek eta Maider Lópezek Mikel Laboaren kantak gaur egun giza bere baten begiradatik landuko dute antzerkia eta musika uztartuz. Arratsaldeko 7:30 Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak 12 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, hitzarmenetako soldatak 3,54 igo dira Nafarroan batez beste aurten. Urrira arte erregistratutako 114 hitzarmenek 95.000 langile inguru estaltzen dituzte.
Prezioen igoera moteldu eginda 2024ean, aurreko urteekin alderatuta. Argazki nagusian, Judit Goikoetxea Noaingo igerilekuan Eunate Behorlegi entrenatzailearekin. Titularrean, Juditen ametsa inklusioa igerilekura iritsi da. Judit Goikoetxeak 10 urte ditu eta igeri egitea da bere pasioa. Joan den larunbatean, Nafarroako kirol jokoetan urritasun fisikorik ez duten igerilariekin lehiatu ahal izan den lehen igerilaria izan zen. Ezkerreko Berrian, Nafarroak estatuari egindako ekarpena 50% hazi da hamarkada batean. Hori koloreko Berrietan, Ezkerrekoan, Osasunako Alejandro Katenaren alderik pertsonalena. Eskuinekoan, Ormolu, 25 urteko artea Iruñean. Eskuineko Berrietan, alde batetik, hipotekadunen 70% ez dituzte erreklamatu jada preskribatzen dituzten gastuak. Beste alde batetik, hainbat ikastetxek planteatu dute aste zurira edo English Week ikastetxera ez joatea. Jarraian 100 pertsona itxaropenaren telefonoaren lasterketan. Gainera, mundua Trumpen eta haren erabakien mende dago nazioarteko eszenatokian. Amaitzeko, Bidenek Errusiaren aurka misil estatubatuarrak erabiltzen utzi dio Ukrainiari. Diario de Navarraren titular nagusian, bere buruaz beste egiten saiatu ziren nerabeen erdiak lehenago ere saiatu ziren. Beren burua hiltzen dituzten 10 pertsonetatik 9 buruko nahasmendua zuten. Argazki nagusian, Lukas Torro kasino berrian dugu. Titularrean, Osasunaren oreka. Bere momentuko gakoak eta zelaian duen posizioa xeatu zituen. Ezkerreko Berrietan, alde batetik, errentan aurrezteko azken orduko gakoak. Beste alde batetik, jazarpen batean erori zen polizia batek ez du bere lesioengatik kobratuko. Jarraian, Bidenek baimena eman dio Ukrainiari Errusiari helmen zuzeneko misilekin erasotzeko. Goiko Berrietan, batetik, Arrotxapeako uholdeen aurkako eraikina. Bestetik, kriptomoneten hondamendia. Azkenik, Ana Iriarte aintzinako Greziako iruindarra. Gararen titular nagusian, Jaime Palomeraren hitzetan, gero eta zabor alokairu kontratu gehiago sinatzen dira. Argazki nagusian, Erreala eta Atletiken aurkako norgehiagokaren une bat dugu. Titularrean, Labogezen gol ikusgarri batek Euskal Derbia hautsi du Errealarentzat 10.000 zale baino gehiagoren aurrean. Erdiko Berrian, Eskubaloiko Europa Ligako multzoen fasean sartuta ametsa bete du beraberak. Beheko Berrietan, alde batetik Harrera elkarteko kideen hitzetan, egunean 58 pertsona ditugu espetxetik ateratzen. Beste alde batetik Isidro Esnaolaren analisia dugu. Alemaniak krisi ekonomikoa baino gehiago bizi du. Bukatzeko Iraitz Mateoren kronika dugu, Beñat Gaztelumendi finalerako txartela ziurtatu du. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian gaur abiatuko da Iruñaldia, Euskarazko kultur garaikidearen jaialdia. Irekiera ekitaldia 8:00 izango dute Udal plazan. Diziplina arteko ikuskizunean batera arituko dira Duguna dantza taldea, Broken Brothers musika taldea eta Sustrai Kolina eta Sarai Robles bertsolariak. Gaur bertan 7:00 Frankenstein agurgarria disko liburua aurkeztuko dute Ana Galarragak eta Petxik elkar aretoan. Euskal Herria Irratian, Irrintzi Plaza magazinean, Iruñaldiari buruzko saio berezia egingo dute gaur 4:00 6:00. Eskuineko Berrietan, Goikoan, Nafarroa oinez denda zabalik. Paz de Ziganda ikastolak ostiralean ireki zuen Nafarroa oinez denda izango dena. Lokala Atarrabiako kale nagusian dago, eta zabalik egongo da 5:00 8:00 ostegun eta ostiraletan, eta 10:00 ordu batak arte larunbateetan. Behekoan, aste zuria edo English Week bezalako kanpaldietan parte hartzeari uko egitea aztertzen ari dira irakasleak. Hezkuntza publikoko irakasleen ordezkari sindikalek gaur dute hitzordu berria Carlos Jimeno kontseilariarekin eta presio egiteko bide berriak aztertzen ari direla zabaldu dute.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Martxel Larrazarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Iepa, ongi. Bueno, gradu amaieren berria saria jaso duzu, ezta, zerga lanarengatik. Bai, hori da. Guen dela, badire jaute batzuk ja sari hori eman ziatela, eta bada ja urte bat lana dagoela, ino konten. Ikusentzuneko komunikazioa eta kazetaritza gradua ikasi zenuen, ezta? Zergatik aukeratu zenuen hau? Bai, ez dakit, betidanik gustuko izan ditut ikusentzunezkuk, kamarak, grabatzea, argazkik ateitzea, eta, nahiko argi izan nun ja pixkot batxilerko azken momentuan, eta hor, karrera horrekin hasi nintzen, eta gero hortik urtebetera ateri zen aukera kazetaritza ere egiteko, ze, hor ikusi nun, orokorrin komunikatzeare gustatzen zitzaidala, eta, azkenin bi graduak itia erabaki nun. Eta orain behin bukatu duzula, ongi aukeratu zenuela uste duzu. Bai, nik uste hartutako erabakikin konten nagola, egila da igual, karrera hauetako ikasketa planetan igual badaudela gabezia batzuk, eta igual ikasketa planan aldaketaren bat edo itea gustatuko litzaidakela, pino orokorrin hartutako bidean ikuste ongi aukeratu nula, eta horrekin konten. Eta espero zenuen saria hau jasotzea? Ez nun espero, batez ere, lana aspaldi entregatua zegolako, eta sari ontara aurkeztu nun lana, aurreko graduan maierako lana bezala, eta aurrekoan etziaten eman, eta ontan ere nun espero, igual lanan formatuangatik nahiko ikusizkoa zelako, argazki haunitz ditulako, eta igual, igual enulako espero hau izango zenik irabazlian perfila edo, ez? Igual, gehiago espero nun, erreportaje sakon bat edo, orduan bai pixko sorpresa zarratu zidan. Zorionak, eta zer suposatu du zuretzako honek? Bai, eskerrik asko, suposatu du igual proiektuari bertze bizi bat eman nahi izatea, ez? Ja, proiektua inaz egon, entregautua zegon, bukaera ona izan zuen berez, honek suposatu du berriz ere proiektua esku artean hartzia, eta igual bertze buelta bat eman nahi izatea, edo proiektu oneri bertze bizi bat eman nahi izatea. Eta zeren inguruan hitz egiten du xerka lanak? Xerkak, xerka argazki eta testu proiektu bat da, hasieran lanian liburu formatu bezala edo entregatu zen, eta guain argazki erakusketa formatura pasatu duguna, eta bertan Euskal Landa eremuko Euskal Herri txikitako 5 pertsona queerrek edo 5 pertsona disidentek, LGTB komunitateko kideek, hausnartzen dute, beraien bizipenen inguruan, beraien bizipenak, beraien hausnarketak, hori dena biltzen da, pixko bat landa eremuan LGTB izatearen inguruan, eta batez ere sexilioaren inguruan. Eta zergatik erabaki zenuen honen inguruan zure lana egitea? Gradu amaierako lana planteatu genunean tutoriak eta bilek, argi geneukan, argazki proiektu bat edo fotokazetaritza proiektu bat egin nahi genula, eta hortarako landu nahi genula, igual, normalian lantzen ez den gai bat, edo normalin ikusarazten ez den gai bat, ez? Eta, hainbat aukeraren artean, bapatin sexilio hitza edo aditu nun, eta, interesa sortu zidan, ikusi nun Euskal Herri mailan informazioa unitzik ez zegoela, eta informazioa unitzik ez zegoela, kasuak bat zeudela inguruan. Orduan, horren ingurun informatzen hasi nintzen poliki, eta ja, nahiko argi izan genuen horrek bazukala interes bat. Eta nolakoa da landa eremuko egoera? Nik pentsatzen dut, eta nik uste haunitzentzat dela egoera, ez dakit, txikitatik igual landa eremuan badaudela dinamika batzuk edo egoera batzuk, dinamika batzuk,
pertsona hoiei zailtzen dietenak beraien herrian euren burua modu aske batin ezagutzia, garatzia eta bizitzia orokorrian. Eta, bueno, faktore konkretu batzuk eragiten dute hau izan pertsona horiek erabaki nahi izatea kanpora joatea, ez? Pixko bat beharturik edo. Eta uste duzu hirietan ez dela hau gertatzen? Hirietan ere pentsatzen dut bertzelako dinamika batzuk emanen direla, hiriak ere zentzu haunitzetan ere zapaltzaileak izaten halko direla, dudarik gabe, eta, bueno, bertzelako dinamikak izango direla, bertze ezaugarri batzuk izango dituztela hiriek LGTB komunitateantzat, eta hauniztan egia da, herriak erromantizatzeko joera bat igual badagola, eta hiriak idealizatzeko joera, ni pentsatzen dut bakoitzak bere abantailak eta desabantailak izango ditula. Kasu honetan, herrietan oinarritu gara, Euskal Herriko herri txikitan, eta, bueno, pixkot aztertu ditugu bertako ezaugarriak edo, ez. Osea, hirian igual intimitate gehiago daukazu edo igual jendea ez zaitu hainbeste ezagutzen, ez? Bai, hori da, hirietan igual anonimotasun faktore hori badago gehiago, baina igual, zakit, honen inguruan ez dut gehiagik ikerture, baina pentsatzen dut adibidez diskriminazio egoerak desberdinak izango direla hirietan, herrietan baino, bueno, bai, bertzelako ezaugarri batzuk izango dire pentsatzen dut, batzuntzat, osea, haunitzeri on egiten die hirietara alde egiteak, baina, bueno, proiektuan helburua ez da hori idealizatzea ere, baizik eta, bueno, erakustea herrietan zein den egoera, eta herrietan ere posible dela, eta komunitatea hor dagola. Eta egituraren aldetik, ze egitura dauka zure lanak, nola antolatu duzu? Bai, bueno, lan bezala liburu formatuan entregatu zen, eta 5 kapitulutan dago banatuta liburu hori. Kapitulu bakotxa testigantza batek, bueno, aragitzen du edo jartzen dio aurpegia, eta kapitulu bakotxan testigantza horren inguruko, bueno, bere biografia edo ikusten dugu hasieran, eta gero pues, bere argazkiak, eta bere testigantzak, bueno, testua, bere hausnarketak, bizipenak, LGTBI komunitateko kide gisa, bere herrian nola bizi izan duen, eta pixkot egiten dituen hausnarketak. Eta horrekin batera erran bezala, bere argazkiak, bere herri horretan edo bere ingurune horretan. Eta zergatik dira 5 eta nola aukeratu dituzu 5 hauek? Bai, bueno, 5 azkenin testigantzak bilatzeko prozesua etengabekoa izaten alda zentzu honetan, bueno, komunitatea handia delako eta hor dagolako, bino, bueno, beti muga bat jarri behar izaten zaiela lan hauei, denbora ere mugatua zen, eta azkenin horrek ere eramantzian 5 aukeratu behar izatera. Egia ez dela lagin agitz handia olako komunitate batentzat eta batez ere aniztasun hori islatzeko, Inal ere uste dut perfil nahiko desberdinak lortu direla 5 pertsona hauen bidez, bai adin aldetik, lurraldetasun aldetik, eta bueno, azkenin lagina txikia izan tare errepresentazioa nahiko ona dela iruditzen zait. Eta nolakoa izan da hauekiko, hauekin izan duzun hartu emana? Bueno, hasieran beraiekin kontaktuan jarri nintzen, gero, bueno, beraien herrietan bildu ginen, elkarrizketa bat egin genuen, edo, bueno, elkarrizketa bino gehiago, nik beti aipatzen dut solasaldi luze batzuk izan zirela, azkenin, telefonoa grabatzen jarri eta hainbat gairen ingurun solasten hasi ginen, grabatzen ariko ez balitz bezala, eta ja pixkot, espazio eroso bat edo sortuta gero, pues ja, argazkiak arteitzera joan, beraien nahi zuten lekutan, beraien gustuko herriko txoko batzutan, bueno, pixko bat hori izan da prozesua. Eta behin informazioa hartuta, gero nola moldatu duzu informazioa? Bueno, pixko bat antolatuz hainbat gai lantzen ziren, bueno, beti landu dutenekin haurtzaroa, nerabezaroa, diskriminazio egoerak bizi izan dituztenak, armairuaren gaia, bueno, badaude gai konkretu batzuk denekin landu ditudanak, eta, bueno, pixkot gaika historio bat, edo, bueno, historioa baino gehiago kontakizun hori sortzia, ez? Beraien kontakizuna, beraien hausnarketak,
kapitulu bakotxan, pues hori igual pixkot haurtzarotik hasi, eta bai, bukaerara arte, edo gaur eguneko egoerara arte. Eta prozesu honetan zer izan da zuretzako zailena? Zailena, bueno, alde batetik hori denboraren muga igual, ez? Eta gauzak lasai egin ahal izateko aukera batzutan pues, denbora horren mugatzen du. Jendia bilatzea ere, bueno, badauka bere zailtasuna, nahiz eta nire kasuan nahiko erraz lortu nituen testigantza hauek, edo nahiko erraz ateri zen dena. Bino, bai, igual, pues, aniztasun hori lortu ahal izatea, egitan representazio on bat egin ahal izatea igual, eta gero, ba, bueno, leku bakotxin izaten aldituzun faktoriak argazkik ateitzeko, ez? Seguraldia edo bertzelako faktore batzuk, bino, orokorrean nahiko ongi ateri zen dena. Eta istorio bakoitzak zer kontatzen du? Bueno, bakotxan bizipenak agitz diferenteak dire, liburuko perfil gazteenak 19 urte ditu, Arabako herri txiki batekoa da, bera emakume transa da, baina gero liburuko helduena pues, emakume lesbiana bat da, Zarauzkoa, bertze herri haunitzez handiago batekoa, beraien bizipenak nahiko desberdinak dire orokorrean, belaunaldi desberdinak errepresentatzen dituzte, eta hori nabari da, ez, interneten eragina eta aipatzen dute, nabari da belaunaldi desberdinetako jendia dela. Eta bakotxak bere bizipena kontatzen ditu, bere anekdotak, alere, nahiz eta bizipen desberdinak izan, eta pertsona mota desberdinak izan, modu batin errateko, beraien bizitzan edo badaude puntu komun batzuk, eta nik uste proiektuan orokorrean hori nabaritzen dela, eta hori ere dela polita, ez? Bueno, jende agitz desberdinetako jendia izanik ere, pues, ba, bueno, badaudela hor puntu batzuk beti errepikatzen direnak, onak eta txarrak ere bai. Eta badago testigantzen bat zuri inpaktatu dizuna, edo igual testigantzen artean ezakit bizipen konkretu bat? Bai, bueno, nik uste denak ukitu nautela modu dizente batin, igual bat aipatzekotan, aipatu dudan Zarauzko emakume honek kontatzen du nola, bueno, berak gaur egun 59-60 urte inguru ditu, eta berak nola bizi izan zuen interneten etorrera, ez? Aparatu bat ekarri zioten etxera, eta beretzat hasieran, bueno, berak senarra zeukan, alabak zituen, eta aparatu hori internet, ez dakit, hasieran ez zuten biharrezkoa ikusten, baina, bueno, pixko bat, bere familiak, bueno, alabak ikastezaten eta pixkot itxin aparatu hori kontu zuten, eta horrek txat bat ekartzen zuen, ez? Bertze jendikin kontaktuan jarri ahal izateko, bertze jendia izautzeko, eta azkenin, bueno, sola izautu zuen berak, gero denbora luzera, denbora luzez, bere pikotia izango zena, ez? Bueno, pixkot hori interesgarria da ikusteko nola bizi izan zuen belaunaldi helduago horrek. Eta lana egiterako momentuan zeri eman diozu garrantzi gehien? Bueno, alde batetik nik uste beraiekin espazio seguru bat sortzia, eta, bueno, pues ez dakit, elkarrekin hausnartu ahal izateko aukera hori, eta batez ere, pues, beraiek errantako hori, beraien bizipenak eta beraien iritziak, impresioak bizi izan dituzten gauzak, ongi islatzia, batez ere pues, testuari dagokionez, ez? Eta beraiek eroso sentitzea gauza horiek komentatzerako orduan, edo beraien historia kontatzeko orduan, eta gero bertzalde batetik gaia nola landu bisualki, ez? Igual hori ere izan da erronka nagusitako bat, gai hau nola ekarri argazkitara, nire kasuan erabaki nun pertsona hauek beraien herrietan, beraien paisaietan kokatzea, eta pixkot libre sentitzea, pues beraiek ikusteko nola kokatzen diren paisaia horretan, edo pixkot islatzen saiatu, zaber paisaia horiek pues, deseroso sentiarazi ditun, edo gaur egun hortik kanpo sentitzen diren, edo ez, bertan gustora dauden, bueno, pixkot hori dena irudikatzean ikuste bi kontu horiek izan direla, bueno, kontu gehien hartu ditudanak, eta batez ere hori beraiek eroso sentitzea, eta
publikatu ez bino, lanan jarritako testigantzaiek ongi jasuak egotia eta beraiek horrekin ados egotia. Eta behin bukatu duzula lana, zer da, ez dakit, zerbait ikasi duzu, zerbait aldatu da zure pentsatzeko moduan? Bai, ikasi haunitz, bost testigantza hauetaz aparte lehendik ere egindako dokumentazio lan horretan, hainbat aditukin, aktibistakin, eta bertze pertsona batzukin ere gona izelako, eta azkenin denetik ikasten duzulako zerbait. Eta orokorrean errango nuke, errepresentazio hori izatea eta nik uste edozein sentitzen aldela identifikatua bost testigantza hauek erraten dutenakin. Nik uste ja identifikazio hori eta elkarrekin hausnartu ahal izatea, zuk ere zure buruan, hori hausnartzea eta beraiek bizi izandako kontu ez zure buruan ere hausnartzea, nik uste hori izan dela nahiko nuragarria niretzat ongi etorri zaidala eta ikasi bai gauza honitz. Eta zer esango zenioke jendeari zure lanaren inguruan? Errango nioke ikusteko, testigantza hauek lehitzeko, guantxe bertan hortako aukera egin dugun argazki erakusketa baten bidez dute, guain justo egun hauetan lesakan dago ikusgai, eta animatuko nituzke lesakan eskoil txikin dagoen erakusketa hori ikustia, testigantza horiek lehitzera, erran bezala nik uste edozein sentitzen aldela identifikatua eta denei eragiten digun gai bat dela hau. Orduan, nahiz eta ez espero igual hau izan zaigula guri tokatzen, edo ez dela igual guri hainbertze eragiten digun gai bat, bai bada, bertan lantzen diren gai batzuk edo zeinek sentitu ahal izan ditu, edo bizi ahal izan ditu egora jakin batzuk, eta nik uste hori lehitzeak eta representazio diferentik ikustik, haunitz laguntzen dula, uste bino gehiago, eta, txiko tortan animatuko nituzke. Martxel, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Ez horixe, pixko bat hori da proiektua hortik doaie, eta guain erran bezala argazki irakurketa formatuan jarri dugu, txalarren egin genuen lehenbiziko aurkezpena, guain lesakan dago, eta nortak igual etorkizun inbertze herri batzutan ere gonen da, eta, bertzerik gabe, animatu ikustera, eta etorritakuri, eskerrik asko. Martxel, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta, zorionak berria saria jasotzeagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Ondo segi, agur. Eio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, ostarteak gero eta handiagoak izango dira orduek aurrera egin ahala. Goizean goiz hodei ugari izango dugu, batez ere ipar isurialdean. Hodeiak pixkanaka gutxitzen joango dira eta eguerdian eta arratsaldeko lehen orduetan ostarteak irekiko dira. Hegoaldean behe-lainoa behe orduetan presenteago egongo da eta tarte eguzkitsuak gainerako orduetan. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da eta tenperaturak apur bat gora egingo du. Asteartean eguraldi nahasia izango dugu. Berriro ere hodeiak izango dira nagusi, batez ere ipar isurialdean eta noizean behin euria egin dezake. Hegoaldean eguraldi argiagoa izango da. Hodeiguneak eta oskarbi guneak izango dira. Mendebaldeko haizea indartu egingo da. Goizean hego mendebaldekoa nagusituko da eta gainerako orduetan ipar mendebaldekoa. Temperatura maximoetan aldaketarik ez da egongo. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Omar eta Itxasorekin gaude. Kaixo, bikote zer moduz? Kaixo, egunon. Ondo, bentze. Pabilloi 6ko gazte konpainiako kideak zarete, ezta? Eta bihar zatozte Gaiarre antzokira, egun zoriontzuak antzestera? Bai. Egun zoragarriak, erderaz días estupendos.
idazlea zuen herrikoa, así que... Bai. Eta, bueno, hitz egingo dugu lehenengo konpainiaren inguruan, ondo iruditzen baldin bazaizue. Noiz sortu zen konpainia hau eta zergatik? Nire ustez, guain dela 10 urteola sortu zen, gu 9. edizioa geha, orduan, eta zergatik, ez naiz fundadorea, baino esango nuke aukera emateagatik gaztei, baita aindamentu aldetik ere bai otea kompromisu bat, ez? Kultura begira eta bai, eta hau antzerkia eta interpretazioa kulturako parte handi bat da. Bai. Osea, urtero kideak aldatzen zarete? Hori da, bai. Bai, Omarrek ondo esan duen bezala, nik uste azken finean gazte konpainian helburua dela gaztiak eukitza aukera bat holako proiektu batian edo parte hartzeko eta bizitzeko. Osea, aukera bat emateagatikan honetaz bizitzeko. Jira bat eukitzeko, sorkuntza prozesu batian egoteko, kideak ezagutzeko, eta bai. Aktorek normalen hasieratik ez dute eukitzen aukera 7 o 8 emanaldi egiteko antzeslan batena. Orduan aukera hona alde hortatik. Eta baita bultzatzeagatik, aktore gazten intentzioa ere bai lanen jarraitzekoa eta insistitzekoa. Bai, segurtasun bat ematen dizu, hontan. Eta hori oso dago. Zenbat kide zarete konpainian eta nola lortu zenuten bertan sartzea? Gea 6 gea, eta proba bat ingenuen sartzeko. Eta proba hau izan zen, hasieran taldekideak, proba itera etorri ginen taldeko guztiak batu ginen, eta proba grupal bat egin genuen, gorputza pixka batea nola kontrolatzen den jakiteko eta ikusteko, eta gero ja zegoen proba individuala. Hemen bakoitzak prestatu hartzun monologo bat euskeraz, gero beste bat erderaz, eta gero jain behartzen nuen abestu. Abestu kapela, bai. Hori da, kapela abestu, eta listo. Horixe izan zen proba, eta hor ja erabakia hori da. Eta badakizu ez gauzak baloratzen zituzten? Ez da ideik. Ez, galdetu izan dugu, ez? Rekisito eta hola, baina eski batzutan hain da zaiare baitan, nez eta justo zure bizitzako proba hoberena egin edo sentsazio horrekin atera, azkenean ez dakiztu ere ez... Ez dakizu zein dan zuzendaria, ez dakizu zein dan tekstua, ezin dezu hain ondo preparau jakiten zen nahi don pertsona. Igual da sentsazio kontu bat, esatezula, mira, hau ikusten dut, oso ondo, eta igual zuzendaria hortik gidatzea gehiago, edo igual beste batzutan ez, igual esatzen du, pertsona hau, makina hon, eta honekin noa aurrera, edo baino, kasu honetan, izan zen... Bai, adibidez, akapela nahi bali madute kantatza, pues, seguraski ezin dezu kantau, kebedo bat, baino... Bai. Eta, noiz izan zen proba hori eta nolakoak izan dira hilabete hauek? Proba izan zen, ekainen... Ez, uztaien uste dut izan zala proba. Bai. Ez nahiz ondo akoratzen, igual aste bete o bi aste... Bai, hori da. Bai. Ni berandugo sartu nintzen kasu honetan, hori berandugo sartu nintzen, lehenago beste pertsona bat hartu zuten, baina pertsona honi azkenean ez zion kuadratu proiektua, beste 10.000 gauzetan zegoelako, eta orduan nei berandugo abisatu ziaten beste guztiei baino. Baina nik uste dut, bi aste edo izan da normalen, ez da? Bai, hori da. Eta noiz hasi zineten ja antzezlana prestatzen, eta nolakoak izan dira lehenengo hilabete hauek? Lehenengo intzan irakurketa bat, erderaz, eta gero euskerako testu gatera zanen euskerana. Eta izan ziren, 3 hilabete entxegutan,
Pabellon 6 bertan, eta gero azkeneko hilabeten estrenatu euskeraz, lehenengo asteburue, eta gero 3 asteburu erderaz egiten. Hori da. Osea, hasi berriak zarete orain estenatokian, ez? Bueno, Ja. nik banauken ja esperientzi pixkat, eta beste batzuk ere bai. Barkatu. Ya está. Baina obra honekin bai, ez? Osea, Obran, bai. Hori da. Aurreko urtean hasi ginen ja, aurreko ikasturtean duela ja laizter, urte bete ingo du estrenotik, abenduan estrenatu genuen egun zoragarriak, Días Estupendos, eta gero urtarrilean estrenatu genuen, hori da, bai, hori da. Eta hor ja pabellonen egon ginen, eta egontzian hilabete batzuk pixka bat deskantxoa hartu genula, ikusteko ea nondik deitzu ziguten, eta jira sortzeko. Eta orain ja berriz hasiko gea, hasi gea ja jira hontan beste herritara zabaltzen. Eta obrak, barkatu esan? Ez, barkatu, hori, bigarren zati honetan nahiko hasi berri gaudela, eta arrazoia dakartula. Eta obrak nola aukeratzen dituzue? Aukeratzen dituzue zuek edo ematen dizuete ja obra nola moldatzen zarete? Imaginatzen dut, kastina egin baino leno erabakitzen duela zein izango den zuzendariet, eta zuzendarik proposauko dola pabellonei edo gazte konpainiako jendei zein nahi duen. Guk ez dugu aukeratzen egia esan, baina disfrutau bai. Bai, hori da. Eta kasu honetan, nor da zuzendaria, eta gero ere euskaratu egin behar izan zen, ezta? Esan duzue? Hori da. Bai, gure zuzendaria Itziar Lazkano izan da, eta gero Patxoteieriak euskeratu zuen obra. Eta, izan da zorte bat, Itziar Lazkanoekin lan aitea egia esan, talde oso politxatea da, berari eskerrere, beraren taldean egoteko forma, eta taldekide izateko forma oso gertukoa dalako, eta... Eta beha aktorea izan da ere, ikusten da konexio berezi bat daola esplikatzekotan, eta zuzen zen aidanen bai. Hori da. Eta obra prestatzeko zenbat entrenatzen duzue astean? Hasiera izan zen potenteena, hori Omarrek leno esan du, 3 hilabete on ginela ensaiatzen, eta oaintxe momentu hontan, egon geha pixka retomatzeko astian behin edo ensaio espres bat egiten, ordu betekoa, 2 ordukoa, izan zaigu, pixka bat gogoratzeko helburuakin eta oinak lurrera ekartzeko helburuakin, berriz retomatzeko bezala. Bai. Eta... Lehenengo hilabetetan behintzat, astelenetik ostirela ditzen ziren, goizen jornada luze samarrak, baino oso aprobetsatuko behintzat, bai. Bai, hori da. Eta batzutan etxean bakoitzak, segun bere beharran arabera ere, iten du gehiago edo... Nik gaur goizen dutxan. Bai. Bakoitzak hartzen ditu bere tarteak. Osea, hasieran atope eta orain pixkat zuen kapuz, ez? Bai. Bai, ja bastante aldizin dugu, orduan badakigu guk zen nahi deun, Itziarrek zen nahi deun, eta publiko hori ze etortzen zaion ondo, eta bai, uste dut bastante kontrolatuta daukeula. Bai, hori da, bai, konfiantza dakau, ja hartuta eta orduan erresa da. Gordetzen dezu, azkenian ez da zerbait azten zaizuna. Igual aldezu pixka deskonektatuko sentitu edo, baino gero behin estenatokira aterata eta ja lehenagoko argi probetan eta pixka bat errepasatuta ja ikuste duzu berriro. Osea, ez dala galdu, hori hor dago ez da azten. Eta horrek laguntzen du, segun ze tokitan zauden, batzuk txikigok die bestek baino, improvisak eta aldetik ere kontrolauta aukitzek asko laguntzen du. Bai. Eta ere ezagutzen zarete orduan ere lagundu zaitezkete holtza gainean. Bai, hori da. Bai, pasau zaizkigu bat. Bai.
Bai, ja elkar ezagutze gea, badakigu, eta bueno, apuroetatik ere, ondo dago, ondokoa ondo ezagutzea, eta nondik aldun atera ikustia. Eta ondo dago baita, bakitan, nun jolastu, nun ez. Bai, hori da, bakoitzan limiteak ere ezagutzea, ze zerrekin ezin dezu salbatu, estena, eta orduan hori oso garrantzitsua da esan dezuna, bai. Zer da antzerkia egitearen gauzarik zaiena zuentzako? Nire kasun ez detenen asko konektatzen pertsonaiakin, zaila itzen zait, porque sindrome de impostor jartzen zait oso fuerte, baina dela, esango nuke, ekonomikoki antzerki mundu ez dago guaindik behintzat oso ondo, orduan aprobetxau nahi deu dana eta ondo pasau nahi deu toki guztitan eta super ondo egin eta publikori parrek eta negarrak sortu, baino presio handie sentitzen deula uste dut ondo itxeko helburukin, uste dut dela. Bai, nire baita bat natorre, Omarrek esan dunakin. Hori, azkenean zaiena da, batzutan, nire kasun ere, momentu batzutan, iritsi nahi izatea publikoari, eta ikusten dezunean ez dula funtzionatzen zerbaitek, hor zaudela azkenean buruan, nahi behintzat burura jute zait ja pentsamendu da, eta hori gertatzen danen, deskonexio bat nabaritzea eta badakizula hemendik ez dala, baina zaudela hor bukle batean zuzenean ere hainbeste gauzak kudeatu nahien, hori, momentu hori da okerrena. Bai. Eta zuzenean izatea, horrek ez du beldurra ematen? Nik uste dut hor adrenalina sartzen dela eta niak ez da akordatzen zein deten Zoze aldatzen detenen adibidez, ez dakit esaten berriro halko nunein, porque ez naiz akordatzen. Bai. Beste sensazioa da. Dana azkarrago dijo, konzentrazio aldetik ere bai hasieratik oso sartuta zaude. Ez da grabaketa bat bezala alditzuzula gauzak probau eta sin maz 5 segundan berriro egin. Bai. Trabatzen batzea, trabatzu zea, eta jazta. Zuzenean, esketokai. Eta, zuzenekoan okerrena da, esenatokira atera aurreko minutu horiek. Zaudela itxoiten, abernoiz hasiko dan, eta hor da, guri gauden momentu bat, jana ez dula, atera. Jinten dira luzeak, ez? Eta, zer kontatzen digu obra honek? Obra honek kontatzen du, pixkat udako esperientzien nolakoa izaten dan, bai gaztentzat, bai helduntzat, ekspektatiba aldetik, decepzio aldetik, edo ondo pasatzeko esperientzien aldetik. Ganberroa da, baduke bere puntu komikoa, eta askotan puntu komiko hori dator tragediatik, eta ez dakit, sensazio asko die, justu guk sentitzen ditugunak udan, normalen, bintzat, denbora daukeunak pasatzeko. Bai, hori da. Dago kokatuta udaran, eta dia 16 estena ezberdin, ez dakatera zer ikusirik bata besteakin, eta bakoitzak daka bere gatazka edo bere puntu trifulkia bezala. Eta batzuk komediatik eraman da daude, eta beste batzuk aldiz nahiko dramatikoak dira, hori, udaren ez dalako bizitza gelditzen, ez naiz eta ematen du dena oso politxa dela, batzutan ez da hola. Eta hori ere baita adierazten du testuak. Eta nola lotzen duzu umorea emozioarekin? Prozesu hori niretzako da, entsegutatik gauzak probatu, eta nik uste dut zure gorputzek komodo da honen nabaritzen dela publiko aldetik, eta komediak azkenen rango oso handia dauke, eta oso erlatiboa da. Ezin dezu kalkulau, aldezu kalkulau oso ona bali mazea, baina ez dakit, emozion joku da
egie izatea niretzako, ez? Osea, Bai. zuretzako egie balin badan ikusten nabaritzen dela ikuslentzat. Bai, umorea, emozioekin azkenean, umorea lortzen da erritmoakin eta baino emozioa barruan berdina da. Osea, sinistu behar duzu egoera hori erreala dela, nahiz eta izan surrealista batzutan, baino ez gu pertsonaia bezala ere bai sentitzen duguna sentimendu realak dira, hori egia da. Eta zein da obraren estiloa? Nola banatzen da? Ba hori, 16 eszena die, bastante dinamikoa da. Bai. Ritmo bastante azkarra dauke, gure aldetik behintzat. Ez dakit zenbat ikustek esango zizun motela dela edo azkarra dan, baina dinamika oso niretzako publiko aldetik behintzat bereizten dana da gaztentzako dela obra, gaztena, eta jende heldun ere sortzen du nostalgia puntu bat, eta orduan, ez dakit, oso generala izaten da esperientzie, denok disfrutau daikeu, eta guk ere nabaritzen dugu publikon aldetik. Bai. Beraz, momentuz balorazioa positiboa da, ez? Ikusi duzu jendeari gustatzen zaiola, zuek ere eroso sentitzen zarete? Bai. Bai, hori da. Bai, eroso, bai. Harina da. Ze ikusten dezunean ondo funtzionatzen dula obrak eta gustora teatzeztea, da obra bat sartu, disfrutatu eta atera. Bai, eta baina, kriston babesa sentitzen dugu ere, bai itziar daukeulako hor, bai teknikoa, bai gure lankidek, osea, Markel, Gorka, Izar eta Sofia, eta gu, inga pina zea bat, superazkar, ez dugu txokeiek euki, ez dugu, osea, errespetuz zibiltzen gea, eta norbait gaizki daunen, tira iten diogu gure aldetik, eta ez dakit, indarra behintzat distribuitzu iten dugu. Bai. Hori ere garrantzitsua da, eta gero taula gainean suposatzen dut ikusiko dela ere, ez? Bai. Eta, bueno, bihar Iruñera zatozte, ez da, Gaiarrera, arratsaldeko 8etan, okerez banago, baina non egon zarete ja obrarekin eta nora joango zarete gero? Lista. Bai. Hasieran Bilbon, Pabellon 6-en, gero Basauri. Basauri izan zen lehenengo batea ginala, bai. Eibarren egon ginen, Santurtzi. Arriagan. Aretxabaletan. Andoainen. Nintxe. Nire herrian. Eta... Listo, bai, ez, Andoain izan da azkena. Eta oain gelditzen zaizkigu hori Iruña, bihar, Galdakao eta Oñati, hori da, bai. Eta gero, pabellonen bukauko dugu berriro. Hori da, bai. Eta, bueno, bikote ja bukatzeko, zer da Iruñeko jendeaz espero duzuena? Nire disfrutatzea pilo bat, hori da, egia esan nahi detena, iritsi, eta behaiei ere iristea obra, konektatzea gurekin eta guk beraiekin, eta hori, ateatzea sentsazio batekin ikusi dutenak merezi izan dola eta listo. Bai, nire aldetik behintzat, nik nahi dut etortzea gogokin. Gure gogokin goaz eta dana eman behar diogu gure aldetik eta publikoa ere beti izan da antzerkin parte eta bai, zakit, zintzotasun bat bion aldetik, nire ustez, hori izango dela gobena. Bai. Primeran bikote, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta, bueno, zorte hon bihar, zer moduz joaten den. Mila esker gonbidatzeagatik, plazer bat. Bueno, ondo segi. Agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna. Agur.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.